Kaixo gaztiak, oroitze zaete nola aurrekoan atia zabalik itxi nauen? Ba gaur giltzaz itxiot eta inorrezan sartuko. Baina ez nauen espero, gaurkuan bi etortzia gure etxera. Eta nire atia bera bota daue. Az gaitezen. Bueno, esan dizuenan bezala, gaurkuan ondo itxiotatia giltzakin, baina espero ez nauena da, gaurkuan bi arrotz sartzian nire etxera, eta ez bat. Kaixo, intzetan erea. Kaixo. Bueno, ez dakizuen entzat, intzetan erea irakasliak dira, eta gaurkuan horren inguruan ingo berba, ez da? Bai. Bueno, lehoko galdea eta nintzat basikuena ez, segatik aukeratu duzue hezkuntza edo irakaskuntza ez dakitxe ikastia, ez? Bai, bitxuan, nire kasuan izan da betidanik, bokazioa da, eta betidanik izan dut irakasle izango nintzela etorkizunean, eta azkenean, umiak asko guzteta ja, eta eurekin oso ondo egotenaz, eta hori, eta gero dagoet, erreferentzia bezala nire lehen hezkuntzako bigarren mailako irakaslia, eta beti izan dut, bera moduko irakaslia gure dotela izen. Orduan zure kasuan txikitatik datorren gauza bat. Txikitatik bokazio bat izan. Eta nerea zure kasuan? Nirian ez, nik beti izaten noan ingenieritza ikasiko nagoela. Hasi nintzen ikasten ingenieritza, baina ikusi nagoen hori jatera gustatzen. Eta ikusi nagoenean abanikoan hor zabalik haber seguren nagoenin, udalekutan ibilita ostian garri ikusi nagoen hezkuntzan nagoela bideratu bidea. Eta nun ikasi dozue? Hola, egitxeko? Bixoke Mondragon Unibertsitatean. Hor, eskoriatzen orduen. Bai. Eta makarruizko koiaren inguruan, ze dauko esateko, ze fama asko daukiek makarruizko koiarak itxeitzu zuela horri ikasten, ez dala ezeo ikasten edo erreixa dala. Bueno, jendiak hitz egiten dau, karrera guztixen inguruan, eta nik uste irakaskuntzan inguruan asko hitz egiten dala, eta hor, egisa, gezurra, ze da hori. Pena ez dutzugu lakarri makarroiko jarra, baina ez dugu bat erabez Osa, ez da egisa. Osa, lau urtetan ez duguin makarroizko jarrik. Eta gero hori, errexagoa dela, segurazki beste karrera batzuk baino errexagoa izango da, baina nik behintzat uste dut irakaskuntzarako balixoin bidabela. Osa, ezin dela edozein sartu irakaskuntzara, edozein nire ustez ezin da izan irakaslia. Ez, igual alorra akademikora behiatzen mozu bada karrera errexagoa, o alde horretatik, baina emozionalkita bai eskatzen dutzun implikazioa badesinek ezin dagoki. Azkenian beste pertsona batzukin, kasu honetan umiekin jakin inbida tratatzen, ze diferentiak dira, gu izanga umiak, baina haien, ez da git, azalian jartzia izango da gauza bat ikasin bidana, ez? Eta alde horretatik ikasten da, lau urtetan hori gestionatzen edo bueno, apurtxo bat bai eta oin zabitzie gehiago ikasten, ez? Praktiketan hasi zaretela. Egisa da, gero juten zarenean ja ikastola batera edo eskola batera gehiago ikasten dela, baina guezin batez bebideratzotzu bai emozionalki zelan bideratu zure emozioak eta holan lanian zabitzenian edo umiekin zabitzenian edo gehien bat horrekin bideratuta egoten die gure ikasketak. Eta hori, ja ontsa zabitze lanian aztenez, batzutan kubrirutzeko eta ditzen dutzu, justo hau ez dakizue, baina podcast hau gabitz grabatzen bastante improvisauta, ze egun baten esan duztie baietz, eta gero deitu iten dutzu, eta esaten dutzu, ontsa famigaz lanera eta ezin gaz fan podcastera. Eta azkenian, gehatugaz fetxa barik, eta hori, justo gaur koinzidu da, biso libre zaudiziela, baina hola ibiltzezari, ez? Astero. Bai, ordezkapenekin azten zarean hori errealitatea. Ez dakitzu noiz familiaren... Artemoz ordezkapen luzea eta suertia baldin bakotzu, bakitzu lana luzerako zula, baina bestela egunero pendiente mobilai, ze batzutan egunean bertan abisauleiki eta beste batzutan berriz bost egun lehenago dan alakoa. Ez da agobiantia apur bat hori.
Bueno, gero bakoitzak ze daukon bere bizitzan, zier, bai, gero beste zehoz ikasten basabitz edo beste zehozetan basabitz, pues igual bai da pixka eta agobiantiagoa. Baina lasai hartzen baditzuzu ordezkapenak eta beti pres basaz, ni ustot, nire kasuan mintzat nahiko lasai hartzen dut. Bale, eta oin ordezkapen hori begiratuta, apur bat, zein izan da zuen esperientzia, nundik ibilizarie, oin arte? Ordezkapenei dagokionez, bisok ibilgari arizmendin. Osa, ikastola ezberdinetan, baina bisok arizmendin. Gero ja praktikak inditzugu beste arizmendin estien beste leku batzutan bai. Baina hori. Eta asko aldatzen da leku batetik bestera? Bai, nire kasuan bintzat bai. Bai, eskola eta ikastolan artean eta bai lekuan artean. Osa, arrasatetik zora luzera asko aldatzen dauen errealidadia. Jendia eta bertako umiak eta diferentiak eta irakasliak bai. Bai, oza, ez geixau irakaslien aldetik, nik geixau nabarmendu dut anistasunan aldetik. Ez dakit justo izan salako ikastola eta eskola, baina anistasuna zora luzen asko zandixo bada. Orduan, alde horretatik batez be, igerri nauen orduan, soaluzekoa ze izango zen, eskola, ikastola? Eskola. Eta hemengoa ikastola. Ikastola. Orduan, bai ikusi osue eskola eta ikastolan artean hori aldaketia, ez? Bueno, zuken ere, bai... Bai, nigonaz eskola baten bai amene arrasaten, bai Katalunian. Orduan, bizitan ikusi gona eta komentau izan gabena bai baino behautan izan da anistasuna dagoela, anistasun kulturala gehien bat, dara nabarmena dagoela publikoan gehiago. Hori realidade bat biziana, bai Euskal Herrian, bai Euskal Herritik kanpo. Eta ja, irakaskuntzan da, nosbaitzen konzidutu dozu, aparte, esan dozu, eskola diferentet, arizmendin bizo, baina eskola diferentetan, baina konzidutu dozu, nosbaitzen? Esan ez, ez. Zaintza itxen, baina bestela ez. Eta alde horretatik, uste dozu, ja, beste irakasliekin eta elkarlanian ibiltzia garrantzitsua dela, umien kontu hori, menperatzeko orduen. Ni uste zukiko dozuela irakasle batzuk, esango dozuena, erreferentiak eta hauen bidetik apur bat fangonaz ikasten, eta alako zeo zengo zuela. Osea, nire ustez da ezinbestekoa irakasleakin ondo eramatia konektetia eta elkarlan hori egotia. Eta gehien bat zoiazina ordezkapen motzak itxen eta eltzen zarela horra esatutuela zen biozuen momentuan eta improvisaun biozu zukortik aurrera. Egia da batzuk ez da bila okiten zuertia da praktiketan hori igual ikusten da gehiago. Joan izen diala eta ez da bila jaso beren tutorian partitik edo laguntza o dana delakoak, justo bisok komentu gau suertia auki ginula eta oso tutorenak auki ditugula, baina jentia bai zautzi xeri horra ulki baten eta behatu. Eta egon zu horre 5 ordu edo eserita behatzen, ezin parte hartu, ezin iritzisa eman. Orduan, bueno. Hori apurua gertatzen da, nik uste karrea danetan, ez? Faten bazaz leku okerrera, ez tozu parte hartzen eta gehatzen zaz bigarren plano baten, batez be praktikaetan zabitzen ian, ez? Eta bueno, hor antzerako izango da. Baina, bueno, geho badauken dia, zuen kasuen moduen zorionez, dauko zuela aukera hoi apur bat parte hartzeko eta ikasteko. Eta alde horretatik, galdetu nahi nizun apur bat, zein dan alde hona eta txarra irakaskuntzan aritziana. Ez, hori galdera oso ambigua, ez? Alde bat itea lan bat, eskerrona amatotzuna umiak eta familia batzuk eta bai, baina beste galdetik gizartiak daukon begira eta iritzixak eta aurre iritzixak gehien bat, guanta honbide. Oporren adibidez, ez, beti izaten dana, oporra asko daukagula, baina gero urtean ziar landan agoten dinak itxen irakaslia, zenbat gauza prestatu bida hoien, zenbat ordu sartu dituzten, zenbat omisaren umiekin. Claro, eta gero guk bebai etxera erueten dugu lana. Beste batzu daukie bere jornada, etxera juten dira eta jazta. Guk ez, gu etxera goiez, eta jarraitzen dugu holan. Eta gero eskoletan edo ikastolan zehose pasetan bada, askotan irakaslia doie etxera eta hor jarraitzen da. Osea, askotan ez zu lortzen desbinkuletia eskolatik guztiz. Aplikazio emozional askoko lan bada, orduan.
eta hori lantzeko bauko zuen metodoik edo ze itxen dozue, zela zaiatzen zaete separatzen, ez? Ze intzekzuk lehen komenta duzu bai, askotan azkenian hemen inguruan irakaskuntzan ibiltze zaenez, kalian umiak dauz, eta kalian umiek ikusten zaituzte, eta berriro be irakaskuntza etortzen da nire bizitza pertsonalera, ez? Zuik ze itxen dozu edo zela eruten dozu hori, zela ze itxozu apur bat efektu gutxitzeko, ez? Nire kasuan, nik beti agortze ditut eta egoten aseurekin talan. Egisa da zela momentu batzuk, igual ez dutzuela ondo arrapetan edo, zela beste esparru baten talan, eta ez dutzuela beste irakaskuntzara berriro buelta unai, eta holan, aste burutan, eta holan. Baina bestela, hori, agurtu, eta azkenean umiei ilusio itxeotzi irakasle bat kaletik ikustia, eta beti jongo die zure gana. Eta geixeu gaztiak dienean. Gaztien gana beti gerturatzen die. Ez dago, eskolatik kanpo be egoten da nire irakaslia. Zea rarua, ez? Hori etxatzen. Ez da gitxo, baina bai, normalian. Mazke, guen dikame hasi berri xagaren ez, nire ilusio haitzen duz, bai, gutxi goan basara ez duzu, gutxienez impactu bat sortu duzu eurengan. Horan, ez da izango igual, afatean zara 3 urte lanian eskolan, eta ja urtero urtero jasan berbozu balako bizipenak igual momentuan zatu zula, oin justo momentuan ez da egokixa, baina, guri momentu zestuzko. Hori da, ilusio. A ber, señal ona izango da, nik bentsat txikitan ikusten honi irakasle bat ejaten agustetan, igual kaletik ikusten hon da esaten, igual ez noia kaixo esatera. Bera etortzen bada, bueno, baina ni noie ez, orduan faten badia, zehozeatik izango da. Bentsat hori bepentsa dikezu. Gero, komenta duzu intzek gauzat oso interesgarrixa, izan dela, hori, irakaskuntza ez da edozein entzako, ez? Eta alde horretatik, hori apurua garatzia, ez? Ze iritzioko horren inguruan? Ze ba ez da, dan edozeinek ez da, ezin dau ume bat irakatzi. Ez bakarrik, eta hau interesgarrixa ez bakarrik irakasle roleako, baizik eta guraso rol bezala, besta ez da inor, ea danak gai ume bat behar bezala azteko. Orduan, meloi neko potentia da. Hor ze hauko zure apuru bat esateko. Nik beti esateo, ez da berdina, umiak guztetia, umiak igual guzteta jatzu, baina gero ume bat umiak guztetia, eta gero bera irakastia, ez da, askotan esaten dago, magisteritzara junaz, umiak guztetan jatelako. Ja, baina eske gero igual, itxendozula urteko karrera, soiez eskola batera, ikastola batera, eta hor konturatzen zarela, umiak guzteta jat, baina niretzat ez da hau. Nik ezin dut irakatsi. Ez da oso zaila. Zu bai hortaz kontura enbizare. Nik ez dut berdina ikusten. Eta askotan esaten da hori. Ez da arrazoi espezifiko bat, baina esan dugu mesela dalan bat oso implikaua, eskatzen dagoena zure gandik ematia 100%, eta batzutan uste gau erresa dela hori, baina joatia atxera eta jarritu bier gauzak zuzentzen, o urrengoko egunekoa diseinatzen, edo ez da bilerak prestatzen, o dana dalakoa, ez da hor ja ikusi zeike munduan ez da preslan hori hartzeko, hori lehena. Eta gero, ez basaz pres pazientziakin jokatzeko, ikusteko parian daukotzu nahi batzutan, azaldu birrian A moduan, igual A, B eta D, inbiozula, ez basaz prest hori lan hartzeko ez que ez da zuretako, batzutan amamitazu buelta datorri eta beste proposamen bat inbiozu. Irakasle izeteko pazientzia da zure lagunik onena. Pazientzia... Askotarako pazientzia bierdo, zuz lasai hartu dituzu gauzak. Bartun, ez da nietzako lana. Hori, klaro... Zure burua zautzeko oso lan hona, Hori bai, noraino alzaren aiega, ez? Hori da. Askotan ikusentzunezko komunikazioak hortarako muten da, ez? Noraino aldaz aiega, noraino daukot limitia. Mentalki hau, alde horretatik bai antzeko gauza diesela. Eta bebai askotan, nik azetaritza gehiago jodotenez, beste pertsona batzutaz dependiru bihar dozu, eta apurua be zaila da, bai. Baina, bakotxak
karrera bakoitzak bere zailtasuna dauko. Bai. Azkenian. Bai. Ba hori, justo zu komentauzu gauza bat interesantia prestakuntzan aldien. Zuik zera prestatze duzue egun laboral bat? Normal, fatesa eta bueno, improviso edo zehose ja prestatu dauko zue aurretik edo bakizue ze klase mun biozuen edo nola doi hori asuntu hori. Nik uste danetatik pasau izen jakula. Ordezkapen motza itxen bozu, zuaiegetan zara, eta irakasleak ja gutxi gora prestitxotzu ze eman biozun, eta horrekin soiez. Baina ordezkapen luzian batein behar bozu, nik abizin dutela azteta erdikua, ba hor ja beste irakaslenekin elkartzen zara, eta ja ba igual goixian daukotze bilera, eta hor prestatzen duzu aste guztikua, orduan zezari diseinetan ba elkarlanian zemia zuen, eta gainera normalian egoten da ja material nahiko sortuta, batutan sortu biozuzuk, baina beste batutan egoten da materiala jasota, ba igual driven, eta bain bezuna da ondo irakurri, antolatu, eraki zein bian oin, zer bidan urrao kastian, dana alakua. Ez da zure esperientzian. Bai, nibe hori, niri normalian irakasliak emunduzte inbidan atalan, eta igual, aurreko gunean nik behiratzot etxian ondo zedan inbidotena, eta igual, bidixoren bat ipini bierbot edo lan, etxetik eruetot preparauta, lehenautik ikusita. Ez improvisetako momentuan, ze gero bidixoren bat ipintzen bot, eta gero ez bada egokisa umiendako, ordan lehenautik ikustut hori. Eta ja irakasten zabitzen zein jasuentzat, momentuik gustokoena. Hor, lanian ze da gehixen gustatze gatzuena? Niri momentu honetan hasierako ordu erdixa. Itxendabielako, eskeztagit niretzat dan, da ikastolagatik guzteta jakten geixena. Dala, itxendabe lehen ordu erdixa, daukie jolasteko. Pixkat liberetako eta eurak, azkenean, ikastolara jundi eta pixkat aktibetako eta holan itxendabe jolasak. Eta hor, egoten sale umiekin hitz egiten, pixkat eurekin jolasten edo, eta hori da niri geixen guztetan jaten. Ikuste ditut, umiak behi disfrutetan ikastolan. Nire kasuan, ez daukotola momentu espezifiko guztetzen jat ikustia eurak lortzen denean aurrera pauso bat ematia, o norbait egon denean zailtasun batekin, edo berak uste denean esetz, eta lortzen denean aurrera pauso horrekin egeratuko nintzen ni. Vale. Eta irakasteko orduen, zeintzu daula gai zaienak zuentzato, zaienak eta igual errexenak, bai, batzuk errexeak izango dira, bestatzu zeio, zela dute dozu, igual matematika klasia tokatze gatzuek, zela eruten dozu, geiketak, de repente zatiketak kalkulagailu barik ez da toko gatzuen, zela eruten dozu hori, momentuz. Ni justo matematika asko gustatzen jat. Niri bai, eske justo... Justo, eske ni matematika esate dut, talako, eta hola, zaiena... A ber, rumiendako matematika izan like abstraktuan, esapur bat gai zaia, baina... Eta zuentzako? Nik lantzerak orduan nik ez nauen esango... Holan zehose zailtasuna, momentuz behintzat, nahiko ondo urtenaz eta nahiko ondo... Gero hori ikusiko gau, Gero joku badauko, kulturia general, da ikusiko gau. Behintzat landu biherri zen duena. Ez dakit lehen eskuntzako galdera diezen, hori ikusiko gau, baina horren inguruko galdera batzuk prestatu ditu gaurko kolaboratzei egin, orduan hori horrela bueltako gara. Bueno, oporren kontue. A ber, esaten da ez, baina jakina da irakaslien oporraldixa luzetxo badala. Zehatzi, azkenian umiek udan ez da bie ikasten. Kau, zuek momentu sustito txinotan zauzie. Baina, ez da git, zela ikustu hori alde hona da, irakaskuntzan alde hon bada, edo igual ez eta zu, bueno, igual deskonekto bitxozta, zela ikustu hori alde hori. Zuek seguramente ointxe bertan... Nik ondo ikustu, azkenian... mentalki bai urte osoan irakaskuntzan egotiak mentalki kantza bitxen da, orduan bai bierdozu deskantzau eta bierdozu denbora bat zuregan pentsetako, zuk disfrutetako,
Ta, hola da, azkenian zuik ez tozu erabakitzen, esango dut, umiek oporaldi luziagoa badaukie, azkenian zuik be oporaldi luziagoa. Baina guk ez dugu hartzen oporrak umiak hartzen dabien momentuan. Guk ustaian juten die, preparet, dana usten, kurtsua ja amaitutzate usten, edo urrengo urterako ja gauza batzuk prestatzen, edo... Eta irakaslatzuk aprotzen dabe formatzeko... Formakuntzak itxen dabe, hori da. Eta lehen hezkuntzan hori, gehiago alde horretatik, bigarren hezkuntza bai ustaier arte luzaketan dela, apur bat errepikatzeko eta ez errepikatzeko degoten den jende hori, ondio luzaketan da tratu hori ikasliekin, baina hor jada lehen hezkuntzan lasaitxua izango da, hori, zati hori. Bueno, ez dakizue, besta. Umiekin ez da, da apur bat eurak prestatzeko gauzak eta formakuntzak itxeko, eta irakasle asko aprobetxetan daude uda formatzeko eurak. Aparte beste formakuntza. Hori da. Eta, bueno, hemen gauza bat buruz bai itzain bigau, eta da, hori, gazte izan da irakasle ibiltzean kontu hori. Batetik, hemen bi gauza dauz, beste irakasleekin ukitzo zuen tratu edo zela tratu hori zela dan, eta ero umiena, ez? Ume batek ikusten dau, irakasle bat ez gaztia bakarrik, sustituzioan datorrena, hori beste gauza bat da. Zuik jakingo zuen, seguramente, diferentia da, zela eruten da hori, balixo da gerorako esperientzia lortzeko, ze azkenian zailago izango da sustituzio moduan fatia, hor zeuko zezateko. A ber, sustituzio moduan zenian bai alteretan dia pura gehiago, nik uste nintzen nantzialarena segurazki etortzen zanean ordezko bat, bai. Beste jarrera bat hartzen dagoena, eta ez, baina nik egia esan suerti hau eta ez dut jaso izan, ez dut igerri diskriminazioan dira dinangatik. Ez ikasleen aldetik, ez irakasleen aldetik. Niri beti hartu usti ondo eta saiatu dira laguntzen aldabien danian, eta orduan, izan dut, egia da karreran ziar bai entzun dugula olako goerak, nesatuten moduan, baina nik ez dut bizizan orduan izan dut zuteroko pertsonan esan. Ni be berdina, niri be super ondo tratatu guzti, eta gainera irakasle hasi berri isa zarenian, beste gainontzeko irakasleak nire kasuan behintzat mordo aldaguntzen dutzue. Beti da esaten, zehose bihos bozu torri galdeetzen, edo galderaren bat badaukotu badakitzun nunga zen, eta beti da zorre bai materiala emuteko, bai laguntza eskaintzeko, orduan alde horretatik super ondo. Eta umia diesen egin portatzen dira, ez? Bai, nireak esatzura. Azkenean ordezkapen bat itxerakoan, geixau alteratzen dira, eta ez daukie euren irakasliak dazen nian daukien jarrera. Bueno, das gelak eta gelak, Bai. Baina normalena izaten da, pixka geixau alteratzia. Orduan, baina hori berak esan da, nik diskriminazioa ez dut sumatu. Eta, ja, aparte, umiekin ukidozu alako esperientzia, pur bat, nola esango, zaiagoa ez dakitxe, bi umeren arteko alako bullying kasuren bat, edo ikamika, igual txikinagoa, bullying kalifikatzeko, igual txikinagoa, baina ukidozu alako esperientziaik. Eta hori kudeatu behar izan duzu. Nik bitan. Eukinaben bat nire lehengo ordezkapenian, eta ez dat praktiketan nabienian. Eta hori zela eruten da? Praktiketan nabienian ikusi naben bullying kasu bat, eta nire tutoriai abixau notzan, komentetan pixkat zesabien pasetan talan, eta berakin hitz egin ostian talan, urrengo egunian, bera gontzan orientatzaileekin talan hitz egiten talan, eta urrengo egunian hartu zauen, eta moztuin zauen bullying hori. Egun batetik bestera, esan zaben, hau pasetan da tal, eta hitz egin zaben klase danakin, gurasuekin bai hitz egin zaben, sartu zitxun, ze arizmendin dauko nona da, gurasuekin dauela etengabe, etengabe komunikauta. Da, zehose pasetan bada, gurasuek jakitzen dabe. Alako kasuek askotan umiek, ez da hitz, zauzien, baina eskudatzen dira, jolasten gebitzen, alako aitzakisekin, baina hor zuk
daukozu responsabilidade bat, esatia, bale, ez, hau ja ez da jolas bat. Claro, Non dau limitia, ez? Ni entera nintzenian, etorri jaten bullying edo insaben bat etorri jaten barrezka, esaten pasausana. Ja. Eta, karo, baina berak esan zuzten zehose, berak ezauela egin, bestiak ezauela eta ez da gizer. Eta junginean galdetzen bertan zaben beste batei, horre kontau zuzkun ondo, eta azkenian bai izan, eta esan lehengo aldixa. Baina, ni praktiketan nahuenez, hor konfiantza gehiago daukie zurekin, euren tutoriakin baino, hartzen dutzu, ez lagun bat moduan, baina askotan... Beste rol bat. Bai, daukotzu beste rol bat. Orduan alde hona behori zengo zan, ez? Bai, eta orduan hor kontazuzten, eta ni entero nintzenian, nintzen nire tutorian gara. Hau pasetan da biela, zehose eta hor ja aurek hartzen da behar diezen. Zu praktiketan zazela, ezin dozu gauza askoikin, ez da gurasuekin edo... Eta protokolo bat jarri bidan martxan. Hori, protokolo bat dauki eta protokoloa jarri zagoien martxan, eta jazta. Eta bigarrena, bin arteko eztabaida gonzan, eta gurasuei deitxu bierri zenotzien. Vale. Eta, bueno, ja bukatzeko elkarrizketa egin, segitxu bigau aurrera. Zehose parregarrixa bukiko zue kontatzeko, ez? Anekdotaren bat, apur bat, parregarrixa ja hobeto bukatzeko, eta aurrengo atalai goguekin ekiteko. Ez dakitxe, esan, Asi zuzen, nion txetxuri beratu. Nire bai. Ez dakitxe lan anekdota. Hola, barregarrixa. Barregarrixa edo, bueno, hola, esato zuena... Bestela, ingo aurrera eta seguro zeo kurritzan gutzuela aurrengo atalia. Konta honek eurozu praktiketan ningoela Bartzelonan, diseina honaben klasia, dana, superzatu zu klasia, uste zu familiala dana super ondo, eta du nintzen horra, eta zena, irutaletan manatuko gare, eta batekin godau ordenagailuan gauza bat. Eta erpente wifi-xa, kurtxo guztian lehenoko aldia faten zana hor. Bai. Tutoriak esagoen, zizon sinistu, ni besta, umia bat negarriz bestia esperautan, habien grabetan justo universidaderako. Zirauzen bat... Guk, eta nik kontatzeko dokotena da, hemen egon garela pare bat urte wifi-xa panetorri, así que, behin izan bada, bastante ondo. Behin baina punteria. Behin baina ni importan jaten nion benetan. Baina, urrengo atalai gure kolaboratzaia sartu biga urrengo atalerako a ber ze joku edo ze idea hau dauen gaurkorako, komenta dut, esango dut, egongo diesela hor kulturia generaleko galdera batzu, baina, berak azalduko dizkigu hobeto. Karizketa politxa, galdezka ginen beti ze pentsatu duten irakasle gaztiak, ez da? Ni bi joku berrikina nator. Badaude irakasle gaztiak. Daude? Baude. Ez daude inkubadora baten... Txikitan gaztik ez noen. Karo, eske uste gu txikiak garenean ez dakigu zein gazte diren gure irakasleak. Ni egon nintzen pentsatzen lehengoan, eta karo, eske... Gueta zarrak, ez? Karo, 6. LH-ko irakaslea agian 30 edo 29 urte zituen, eta orain ditu 45, 3 hipoteka eta 2 dibortzio, dakizu. Orduan, bi joku egin nator, bat izango da kulturia general, ja esplikatu dizu ekoldok, eta gero albiste edo alpiste, gero esplikatuko dizuela. Así que, barrura. Oraingoaz lehenengo jokoarekin, eta dira 8 galdera. Nahi ez dut egin rollo bakoitzak erantzun beria eta puntuajeki edo nahi ez dute kolaboratu. Bixon artean. Eta hori, orduan ni zuen kontra. Vale, koldo zuen kontra. Vale, ados. A ber, zenbat ez dur ditu korputzak. Tomar por culo. Hau erreixa da. Bai, erreixa. Eta ez erantzun, si te tragas una olibako huesito. Baina, inguru edo... Ez, inguru ez, zenbat ez dur ditun gorputzak. 187. 187. Ez da gizeba esan dut. Hori da zure erantzuna. Gizakion gorputza, vale? Plan por clarificar. Igual gehiago dia,
Ez que nik uste dut asko ziela, tio. Bai. Ez hainbeste. Ez? Zoren 206, 207. Ba. Zein da zure erantzuna? 206. Koldo, oso oker 206 dira. Bai. Así que ez duen puntua. Bueno, ez da urrun, esango dut, 187tik 206ra. 187 ni podrías andar, Koldo. Bueno, ba, kentzontzat peronia eta... Claro. Vale. Zein urtetan iritsi zen Cristobal Colón Ameriketara? Hau super erresa da. Hau da basikoa. Mila beratzen da larogeita mabi. Mila beratzen ez, mila laureun da larogeita mabi. Mila laureun da larogeita mabi. Mila laureun da larogeita Ba, mabi. biok ondo esan ez dute, mila laureun da larogeita mabi. Ondo. Ondo. Urrengoa, zein da Kanadako hiriburua? Eso soy lehengo. Soy lehengo. Ottawa. Vale, bioko aitare. Oso ondo. Es que hemen daukagu... Banek izen, baina... Ni normalean nago produkzio mailan dena egiten, dena meskolatzen, baina batzutan honea etortzen naiz. Eta orain gorka dago, eta esamarra dago gorka oso trebea dela jakitea. Osa, munduko hiriburu guztiak, eta hiri guztik, eta baitare banderak. Osa, da crack bat. Osa, galdetzen diozu edo zer, eta erantzun dizu a la mínima. Zein da Sri Lankako hiriburua? Produkzion? Sri Lankako hiriburua? Esango zut. Txoin, gorkaterako zera eta esango jozu? Ez? Ez dut zuten, zein da? Sri Jayawardenepura-kote. Madre. Ni en 5 años, Madre mía. Vale. Zein izan zen gizakiak erabilizun lehen metala? Metalurgian. Burdina. Baina burdin pilo bat daude. Bueno. Barkatu, karo, hemen dago ABCD. Vale. ABCD. Kobrea, niobioa edo burdina. Barkatu. Burdin... A, B edo C. C, burdina. Zezuek? Beste esatearen. Kobrea guk. Vale, bai, kobrea da. Koldo, gaur, pitxipatxa, Bueno, a ver, ni irakasleak sorte honez, eta behaiek egun bidau hemen... Baina kazetaria batzea, Bai. Informauta gomizara, Informauta, bueno, alako gauzak normalien ez dia kazetaritzan oso beharrezkoak. Bueno. Vale, nork idatzi zuen lingua baskonun primitiae, lehen euskarazko testua. Ni bakit. Zein da zuen erantzuna? Tio, nik banak izan. Ni txuri gatu zaria. Oztenago hitz egin mikrora pusakaso. Edo baina mikro hori badago. Botasuk. Ez nasakoretan. Bota zerbait nik galen izan. Bota zero. Baina bota zerbait ez ebe jakimari. Hau importantia da, hau emute oso euskara eta literatura. Hau nik... Landuta daukot. Bigarren ez lehenengo batxillerren eman gen uste. Esaten du nik. Nik latinen emuna ben hau. Venga, Koldo. Bernat Etxepare. Horia, vale. Bernat Etxepare oso ondo, Koldo. Bueno, remontatzen hasi gara. Hau zailago da, Hau da pixkat rebuzkauta gorkari eskerrak eman gero. Zein da zelula prokariotoen eta eukariotoen arteko aldea? Eukariotoen. Bueno. Vale, oza, pixka txikitxo bat animaliena eta landarena. Vale, eukarioto landarena eta prokarioto esalda animalizena. Justo baina alderantziz. Zein da diferentzia da? Batek nukleo daukala eta bestiak ez. Hori da diferentzia. Bai. Gisa da. Barkatu, laugarren DBH-en ematen da. DBH, LH. Bueno. Igual hori ematen da, Zelulak eta ez. Ez que, azte esaz amarruteko hemen igual patinatu apurtxo. Eta igual, ez da egitxe, esaten zu, ze zabitxe esaten. Nik ingurune ikasten dut. Zuik ingurune dauko. Nik natur egiten nun. Hemen desagertu da hori, ja. Ja, desagertu inda, ingurune. Eta hoi? Eta zer egiten da bain? Proiektuak. Eta proiektutan sartzen dira hizkuntzak, sartzen da gizarte. Oso ondo dago. Osa, gizarte eta naturia ez? Osa, dena... Nik uste depende eskola edo ikastola. Gunian arabera, bai. Eske guk ekigune geneukagun, horitzen da. Da, psikromotizitateak segitze dago. Psikomotrizidadeak. Oleku batzutan bai, beste batzutan. H-en sobre todo, bai, uste, ez da hori beharrezkoa da. Batzutan kendu dago, Bai? Eta horren egiten hasiko
Ordez, Lantzien hasiko motrizia gelan alda, landu gela horretatik kanpo beste modu baten de bai. hori da. Hasiko ondo zegoen, Buah. Zen como libertad, bai. Igual, ezurren bat puskatzen zenun. Bai, eta eunda sei orde zen da 80. Osea, 106 ezur orde zen da 84 edo. Azteko 3 ordu ikonenak, koltsonetetan, itxosu presinkatxapur bat. Bai, oso ondo zegoen, oso ondo. Justo fuola baita. Bai, fuola be oso... Vale, urrengoa. Primero A contra primero B. Bai. Eta rollo Esparta, Bai, oza, hor izan, Brasil-Argentina baino tentzio kontuz, batzutan trofeu eta bai. Eskuz egina baino, bai. Vale, aipatu, hau koloretzat fijo super erresa. Aipatu, 3 herrialde bere banderak berdeak dutenak. Berde koloria. Vale, zuen lehenengo. Brasil, Italia. Osa, bandera esatu zu, Bai, bandera. Pillo bate daukate berdea. Ja, bai. Zaunaren Ginea, baina uste dara beste kolore batez. Ez bota triple bat, gauzak erresago da. Brasil, Italia eta... Portugal. Ja, bai, egisa da. Bai, Portugal berde dauka. Ni apur bat zailago fangonaz, esangot Islas Salomón, esangot Sudafrika, Palestina, baita, Bueno, bai. Horre aldozu esan edozein, aldozu esan hor berdia daukin asko dauz. Bueno, berez, depende nola imprimatu diren, RGB 12 meika. Rebuzkaua bebai, berde, bueno, ez, Herbeti, Nigeria. Nigeria, hori da. Ez? Ez da rebuzkaua, baina, bueno. Bueno, baina ondo. Bai, ondo, ez? Bio kondo. Koldo jabazezkin. Ez que klasien asko aspertezaz batzuta. Dazteza horritxen... Gaina unibertsitatean, ez klasen DBA etzen ez batxillerren hemen. Ontxe, ez. Batxilleruen geografia gustate bate. Bai. Ni sin más. Ni nintzen ja rollo lingua basko nun primitia gehiago, Bai, hori gustatzen. Honela dio definizioak. Hau da, 8. eta azkenekoa. Britainia Handia sortu eta mundu osora zabaldu zen aldaketa teknologiko, sozioekonomiko eta kulturala zein izan zen. Errepikau, mesedez? Britainia Handia sortu eta mundu osora zabaldu zen aldaketa teknologiko, sozioekonomiko eta kulturala izan zen. Zer da? Ni bakit. Ez. Ez, holan ez. Revolución industrial. Eta gainera en castellano, Es que hori nekixen, bai, bideo joku eta. Euskeraz, industria eraultza. Bai, industria eraultza. Justo. Historia, bigarren batxi historia. Bai. Hori... Bueno, igual orain irakasten da. Industria irautzara hiltzia zeia da. Ze askotan faten zan, ez dakitz, hola doien oin bebai, ingelesakin bezala. Itxondozula, aztezaz, present simple, tal, ta hurrengo urtean ostea be present simple, ta hurrengo urtean ostea be present simple. Igual historian beha, antzera, ez? Historia aurrekin aztezaz, eta hurrengo urtean ostea be historia aurrea. Esaz iristen. Dela historia aurrea. Gero bago de asignatura de historia actual, baina hori ja unibertsitatean lantzen dira. Osa, hori ja politika, ekonomia eta guzti. Gero batxillergoan, historia de España dauki. España. Nik horretzen nahi selektibitaterako ez nula ikasi. Espainiako historia. Bakarrik ikasi nun aurrekoa. Osa, nola COVID-aren estoakin bizati eta lehenengoa. Ez duen nahi Espainiako historia. Osa, banekin, oia entze, eta gainera Euskadin oso presente dago. Baina, ez esan ez. Revoluzion industrial esan nun. Zer matatea zenun? Historian 7 behatzi. Jode. Gutxi gora bera, ez horretzen, Ez ikasteko ondo, ez? Hombre, a ver, karo, algen un aukeratu. Lehenengo zatia edo bigarren zati. Hemen zotzien, ventaja edo... Bai, rollo... Bai. Urte bete berandu inauen. No, eta de hecho, orain bertan horrela egiten nahi, ez da? Selektibitatea. Ni ulertuta daukat, bai, ez. Osa, hori, eta daukat... Horreino ez iristen, lehen izkuntzan gatu dira. Ja, no? Ez da. Nira iztakimi dago aurten eta uste oto lan. Bai, no? Bai, ni galdutu nun, bai. Eta nire daukat, anedota bat historiakin, horretzen naiz, historiaz, ez dakit, lehenengo tarikoa dela, edo, ez da horretzen.
Horretzen ez zidala denborarik eman karlista da, gerra karlistak ikasteko, eta ni etxetik oso hurbil neukan fakultatea selektibitatea egiteko, orduan junintzen etxera, kakain nun, eta kakaitera nintzen bitarten, irekin nun liburua, eta esan, bale, eta horregatik antzazpiko behatzi, bestela 6 bat izango zen. Hor zue presio dana deskargau zen, no? Literalment. Bueno, oso ondo egin duzue, mi esker Koldo zure 184 ez urrengatik, zen, gutxurara? 187. Ondio, bueno, besuak baditxugu, hankak ja ez, baina... Baina, por lo menos, humano funcional. Hori. Vale, eta orain pasako gea, albiste edo alpistera. Hau baita ere aldezute egin versus, zati, Koldok ez ditu irakurri ez aurreko jokuena eta ez albiste alpistena. Nik ez da egite zebe. Lehiatu nahi ez zue? Bai? Vale, venga, aurrera. Horrela dio lehenengo albisteak. Espainiar estatuan 1.000.000 irakasle baino gehiago daude. Espainiar estatuan bakarrik. 1.000.000 baino gehiago irakasle. 1.000.000. Gu bai eskua esaten, no? Bai ezkoa? Nik ez ez. Ez ezkoa? Alpiste? Zuk alpiste? Zangurot, umiak ez da gita inbeste dauzen. Ez, baina irakasleak asko ikasten dabe, baina gero ez dago ejerzet. Ez die gero irakasleak. Vale, baina irakasle ejerciendo. Osa, 1.000.000 baino gehiago. Ejerciendo. Zema di Espainiar estatuan. Osa, irakasle, karo, tituloa psikologo pila daude, baino ejerciendo erdia. Nik ulertuta daukot, Espainian, ustot, biztanlia, ez dakit 60.000 heltzen dan. Zangurot, uste do. Ez da 45.000. Ez dakit. Horren bueltan, bai. 60 pertsonatik, berrotamar pertsonatik bat irakasle izatea, horti doia nire logika. Alpiste da albiste, orduan. Alpiste. Alpiste da zuek? Bueno, hauek albiste esan dabe, eh? Albiste? Bale, alpiste da, Koldo oso ondo. Oso ondo. 760.000 inguru daude, ziren 2023an Moncloako instituzioak atera zuen albiste bat zen. 2023an 760.000 irakasle zuten ejerzitzen Espainiar estatuan. Bale, urrengo albistea. Edo alpiste. Igual oin esan dozu albistea, oza, igual esan dozu egisa, eta naztu inzaz. Bigarren batxillergoko ikasle batek Asia Arabarekin nahaztu du historiako azterketa batean eta selektibitatea egiteko aukera galdu du. Nik uste dut egisa dela. Osa, dain ridikulua. Keba, osa, horregatik nik uste ezin dozula galdu, ez? Selektibitatea. Izendik ezu tontua, baina uste aukera tontuek bebuki bidauela. Gorka, etorrizuk esatea mesedezetik oso graziosa dago. Torri. Eta itxiatea. Itxia. Ez, itxia. Bueno, esan barra dago alpiste bat dela. A ber, badago jendea, eta esan barra dago alpistea dela, baina anekdota barregarria da nire lagun batena. Ze hori jarri zuen historiako azterketa batean, deba txiko alogarren mailan. Eta azterketa suspenditu zuen, baina... Osea, lagun bat baina ez selektibia. Ez, kuadriako bat, Baina, a ber... Laguna edo Ez, ni. Hemen duda da. Jarri zauen araba... Asian tokixan araba idatzizun, edo araban tokixan asia idatzizun. Ez dakit, ez nahiz gogoratzen, baina, daukagu... Pasauzan, baina ez selektibidadian. Ez, hori da. Azterketa simple batean, baina suspenditu egin zuen. Bueno, normala, ez horren ustean... Bestean nabe oso ondo esan idatzeko. Horregatik suspenditu zuen, baina, bueno. Hori. Bauren gora. Ami esker, Gorka. Eskerrik asko. Eskerrik asko zure anekdota farregarriaren gatik. Joa, karo, hor galdera hago, ea araba jarrizun Asian edo Asia araban. Bosten dut. Vale, urrengoa horrela dio. Urrengo albiste edo alpiste. Zela goiaz? Falta zaigu... Nira bazten ez? Bihutz gaina. Bihutz, ez, hau alpiste esan dute, aie, baite. Zuk alpiste esan duzu hau? Ez. Hau albiste? Zuk deuki denbora defini duteko. Bueno. Botau pinu haintzek eta... Orduan, en blanco. Txala hain... Random.
izan bide egisa, bestela nundik atera dozu. Ja, bueno, espezifikoa da, Ez gare hain urruti bilize, pasau da, baina ez selektibidade bat. Baina eske hor dago trampa. Pasa bitzen dira, baina hori. Bueno. Claro. Selektibidade bateko, selektibidade bat eitxeko bukera galtzeko. A ber, galtzen duzu, azterketak aprobatzen ez dituzu nein. Esan gurot, dana suspenditzen bozu, esa selektibidadea llegatzen. Depende zeinek zuzentzen dutzun, ikusten dau Asia, Alaba, en vez de Asia, directamente... Esan gurot, selektibidadea itxeko aurretik azterketaren bat edo beste gainditu bihor dozu. Eta ez bazot gai azterketak gainditzeko... Imaginau, ni horitzen naiz, bigarren DBH-en neukala matematikako irakasle bat, hemendikan with mucho love, horrela. Oso txarra zen, irakasle rollo txapal antigua, kalera denbora guztin, kalkulagailu gabe, eta eskematik... Ia, eta ia reglakin baita, Ba, horretzen naiz, ginula matematikako lehenengo bigarren azterketa urtekoa, eta formulak ez jartzagatik, por placer, jarri zian 4 bat. Ez, 4,89 bat. Bueno. Edo 4,89 bat, rollo pikatzeko. Ez, aprobatuko nizu, baina eskez diazu metodologia jarri, eta no seke, gero kalkulatu nun eta 8 bat neukan. Metodologia jatzu guztetan, Itzori jatzu asko guztetan, Ez, ni metodologia JTFG-aki bitzein ba. Txostenian metodologia norgin jauen. Bueno, ba, nire repasatu nun eta oso ondo dago zu metodologia, Eskerrik asko. Baita ere samarra. Eskerretze da publiko keizuko hori izatea. Ba, claro. Baina samarra dago, hau baita, Ze, Koldo? Zure xerita super gustoraz, da? Pero orduko eta orduko editatzen. Zagarriko, Vale. Urrengoa. DBH laugarren mailako ikasleen 23%ak ikasturtea gainditzen dute, naiz eta ikasgai guztiak ez gainditu. Albiste o alpiste? Pizkaten rebesatua da, baina zentzua hauka. Albiste. Albiste, vale? Nik ustatu bai albiste. Albiste, esan duzu, vale. Bai, aduz gaude. Hau albiste da, biok ondo esan dezute, eta el mundotik ateratako albiste bat da. Horrek esatezun. Ez dakitze urtetan, baina, bai. Eta azkenekoa, ez dakit empate den edo nola zoazte? Bueno, a ver, aurrekoa... Ni aurrekoa ontzat emango zen. Bi bat esango hau, ze bestien ez... Vale, ba, empaterako. Vale. Empaterako, venga. Urrengo albistea. Ikasle talde bat zuzendaritzan kexatu da, irakasleak Errusiako iraultza Frantziakoarekin nahastu dutelako. Klase osoak azterketa suspenditu dute. Osa, irakasle gestiotikan azterketa bat dute, historiako azterketa bat, eta nahastu dute Errusiako iraultza Frantziakoarekin. Kasu honetan azterketa suspenditu dauna irakaslia. Hori da. Vale. Albiste o alpiste? Ba, gertau lehike, Gestio munduan hori gertatzen da, irakasle mailan. Normalian ez. Niri gertatu zitzaidan azterketa batekin. Lehen egon gara hitz egiten... Ez ikasle, irakasleen aldetikan niri gertatu zitzaidan. Azterketa errata batekin edo lako zerbait. Baina, eske bebai lehen egon gara zitzaiten zelula eukarioto eta prokarioto ningun. Eta igual, nik hori eskakitzean arrazoi betako bat, biologiako azterketetan ez eukela tinta gaztatzeko. Eta ikusten dozu papela, dauela iluna, ez tozu distingiruten, zein da nukleo eta zean, zela da, ez dakit... Zelunen estuak, bai. Ez tozu eze diferentziatzen, eta gero biologiako erakaslak, baina hor dago, ikusten ez du, ni perfectamente ikusten. A ber, azterketa horiek koloriekin imprimau. Osa, bai, natura zaindu bidala, baina koloriekin imprimau. Nire ustez, hemendikan aurrera azterketak ordenagailu zen berko lirateke. Papera ni ustez dago, kriston... Eske, ni oroitzen naiz, biologiako bi azterketa... Niri ez, zatik, letra oso txarto daukat. Eta suspendutu zizkidaten, 2 edo 3 azterketa letran gatik. Eta gero, ni irakaslarekin, hemen hau jarri dut, orain bai. Eske, nietatzen suplizio bat, eta nini joan horrela selektibitatera. Zuek zeustu zu, azterketak ordenagailu zenbida pausua edo papeles hobeto. Zalantze igual azterketak bai, azterketak ez. Ojo, Hemen uezi. Adi, Hemen ez ditugu, guk. Bueno, bate batuk dugu. 2 edo 3, baina bastante lasai, bastante rexak. Tampoco, gostinena ez. Gostinena izan zen. Ta azterketak bai ala ez, ze hor, baduko zuek
zuen iritzi pertsonala. A ber, zuik ez zuen momentu aldatuko hori, baina erabakizia zuen esku izeten bazan? Nire ustez da, azterketa batekin ezin dozula demostrau zehozeak itzun edo ez. Hori. Osa, aldozu zehose jakin, baina azterketa horretan urdurizaz, asko, nik uste dut danoi pasau jakula noiz baitzen, zerbait jakin, baina azterketan urduri jarri, eta azterketa supertxarto egin. Eta horrek kondiziona bitxen dutzu, aprobetia edo ez. Niri hori jatondo iruditzen. Nik kristona doz, horrekin. Eta, bueno, gero debatia bebai famiko zen, ia azterketek ikasteko balio duten, ez? Metodo horrekin ea informazioa geratzen dan buruan. Ze nik uste gehiago hori itxengo da. Igual azterketa bat bai izan dela ondo, momentuan buruz ikaziozun hori botatzeko, edo ez basaz urduristazun arazo horiek ez badituzu, baina gero niri pasatzen gat, ez den ekuazioak ikasten itxu, baina gero azterketa. Urrengo urtien ja, nekizen zein munduan matematika. Eske da hori, askotan azterketetarako ikasten du buruz, itxendo bazterketa, botatzen du bordana. El vómito, el clásico vómito de letras. Irteterakoan ja, ez dakigu gehiago. Ez. Osa, niri ontsi galdetu ustazu batxierguan landu dutena, eta Jo, zero. 10%. Eta aliatzen, ni akoratzen ez bakarrik antropologia eta guzti. Gure kasuan, ez di azterketak itxen. Osa, azterketak como tal, itxen da errepaso ariketak edo... Guk txikitan itxen gauen. Ez? Bai, aliatzen bai genukan. Ni horretzen naiz... Egisa da. LH6 Ta hori aldatu ina guk. Aldatu ina apurua. Nik uste depende Leku batzutan bai, beste batzutan eskolak, Bai, hori da depende, eta gero ze legislazio dago ikastola eta eskolekin eta guztioi... Osa, aldatzen junda. LH-ko azterketak bezien oso... Bai, ni horretzen naiz, osa... Ez oinez. Ja, oinez. Ja, baina lehen, ostia, osa, ni horretzen naiz, nire lehenengo antxietate perkursoreak hor hasi ziela. Vamos, osa, memoriaz ikastea guzti, osa, nik ikasketa memorizatua daukat kriston tatxatuta nire bizitzataz. Ez que nire arazuak etorri ziren DBH-tek aurrera. Hor, ja, vale, baina hor, LH-en eta akordetan azta, horre errez. Osa, nik ez daukot horretzaben txarrak LH-enak azterketen gatxik taola. Ni bai. Baina egisa da, nola gazen gu, eta nola ikusten dituten ontxe ikasliak, dauela nahiko dugu ezberdintasun. Batxilleran hartzen bat zinun DBH-ko azterketa zango zinun, baina sekaka dauz errezitzen dan. Claro, oza, bakoitzak bere... Metoda dauka. Metoda eta bere denbora. Eta gero pertsona... Bakoitza ez dela iguala, ez? No, karo, oza, nire horretzen naiz... Batzuik jo kostatzen jakie, eta igual nik txikitan gehiketak ikasten itxula hola, eixa txikitan berresa badala gauzak memorizatzea. Hori zuik konprobauko zenuten, umiek zeitzuan ikasten da horiela. Eta gauza honak eta txarra. Ni uste ez. Osa, ni uste, geroz eta beranduago zehoz erasi, geroz eta kurba aprendizaje azkarra daukazula. Osa, desarrollo psikiko eta guztioin basatuta. Osa, kirolekin berdina gertatzen da. Osa, 10 urteko aur batek, azten bada futbolin, ez du izango trebetasun fisikoa 24 urteko baten konparatuta. Osa, no sé qué, es un prodigio. Ni ustez berdina ikasketen gertatzen dara. Baina, si futbolien 24 tamarretik ibilian batekin... Ez, baina, osa, konparatzen, 10 urteko bat, urte bat, eta 24 urteko bat, urte bat. Albisteren bat geratzen da. Uste, a ver. Beste pangea... Bueno, esan marezutea albiste albiste den. Hori. Zeintxan. Ja, joa, vamos. Rusiari iraultza eta Frantziari iraultza. Albiste o alpiste. Ja, jungea pixka bat, kanarnia. Bota zu. Nik bota ditzu bestiak eta txartos zen. Azkena, ondo ditzu. Osa, erregisa paso lehigela, baina... Sekurtxotan. Ez da bipintzen. Ez? Berak mikroa hor dauka baita. Bixe da. Eskera poco aprobet. Bueno, alpiste. Alpiste, vale, goldo. Albiste. Hola, berdinketarako aukera ematen diet. Berdinketa gonda. Alpiste da. Bakitzu zer egon duten. Ados, jaun Andreok, ados. Ados. Mi esker nire denbora ematagatik, hemen mini jokuak ekartzeko eta pixkat txapa botatzeko. Ni hemen jaban oie, disfrutatu gerlitzen zaizkizuen 30 segundutaz, así que hori, muixu bat. Telmo.
Bueno, Telmok esan dau, 30 segundu geratzen diesela, orduan, agurra eman beharko diet gaurko gonbidatuei. Telmok esan dauen bezala, 30 segundu geratzen dira, eta agurra eman beharko diet gaurko gonbidatuei. Intze nerea, placer bat, gustatzen zarie? Bai, egixe esan, nahiko lasai egonaz nimentzat galderak erantzuten taran pixkat urduri etorri naz. Esperientzia desberdina, ez? Bai. Ze batzun kasuan jende ezaguntxo bada, ohituta dauz mikrofono baten aurrian eta hitz egitera, eta zuen kasuen apurua berriz izango da, ezta? Bai. Lelo kaldean ikuste dut. Bai, noiz baitxen niri be ondala gutxi industria bai beste TFG baterako elkarrezketa, baina inzustien audixoz. Ja, orduan hor aigertzen da kamarak. Bai. nahiko txo, Profesionaltasun gehiago hemen. Bai, eta hori izan zen telefono dei bat, eta berak grabau. Osa, hemen, nada que ver. Nibe ikusentu nabilik ez da, baina gutxitan egon azkamaren aurrian orduan antzera gabitz, eta lehenko galdixa izateko ondo defenditu zarie. Ta zuibe, espero gustatu izana gaurko saio hau, eta, bueno, aurrengoan ikusiko gaz. Debagoinako albiste fresko eta bulorik gabeak ikusi nahi badituzue, goiena.eus bizitatu.